Lehenengo puntu aurreko aktaren onarpena. Zeu ere esateko, kontutatu gara errakuntza txikitsuke dagoela, bai, bitzen da hor esteketuro horreteria EH Bildu. Bai, bezari. Bueno, ba hori, errakuntza txiki hori ondo bade dituzue zuzen dute, onartutzat emotena, bai, bai. Ederko bat ez onartzen da. Bigarren alkatetza dekretu berri emotea. Lehenengo bidean izan, lehenengo dekretutako asko dira, gareko erroldan, kaseta, zer ikusi dekienak. Zer handa momentu Agarren? Bai, agarren horrek alkatetza dekretua direz, apurtzuko gogoratzearen, horregon ziren hiru eskaera mota, hiru blokegoaz esaten, aurrekoan esan zen eta honetan gitzi batzuk joan direz, horre batzuk izin ziren momentu horretan alkatetza dekretu baten bidez zan eskatan zan hortik urten behar zirela, ziurtasun arazoa zala eta zala, horregi guztiei, izin zen alkatetza horren kontra goaz esaten dekretu eta hori justifikatu zen, juridikoki, eta ezitzea montakien guztiei. Gero beste batzuk izin ziren, memoriaz nabiz, beste batzuk izin ziren horiek batzuk, beste batzuk errolda eskatan, eta beste batzuk reubikazioa eskatan. Horrek mananduta jarretzen dugu lanean hortik ataratako horrek dekretuei buruz abiz? Lanean jarretzen dugu zorrotz, oin badakizuet labilabeteko epea hori behin-behineko neurriak, behin-behinekok eta konpartiduak oin amaitzen direla, eta beste neurri batzuk hartu direz eurekaz, eta bonokaz bat sartzeko gauz, neurri guzti horiek, luzapen bat emoteko, eta honen dune, jarrepen zehatza egiten da bizela, horre guztiei, eta jarreko egoera, banok ikusten dugu zelan dagoen, zer dagoen, eta horbe lanean jarraitzen dugu. Horregi lehentasunen momenteako gauzenei ziurtasun bermatzeko, bai, lehentasunen, porque horre onkodomekan bertan egon da beste atxera bengantzatu dire argindarrara, eta horre barrizku dagoela, eta inhabilitatea, aizelan da,
Osa, ezin dela bizi, hor. Arauak marketan baldintza minimoak bizi ahal izateko, ez dela betetzen, eta horregaz gabiz hori notifikatuko jaki, eta kezkatute eta arduratute, eta oso nanpetute egile esateko bebai. Porque egunero horren jarraipena eta horren jarraipena holan hartu dugu konpromisoa eta holan betetzen ari gara, jarraitzen dugu oso koordinatuta, igorreko, Arratiako mankomunitateagaz, jarraitzen dugu Eusko Jaurlaritzagaz, dipugaz, horrek jarraipen emote. Holan da, baita hor da zen, azkenengo alkatetza dekretu gutxi horiek izin ziren, bere momentuan egindakoak, baina horretik dituko ziren, justu hori da. Pleno ailegatu zenerako, hor gitzi batzuk egitu ziren gehitzeko. Horretik aurrekoan buruz nabil, baina 50 bat buelta bideratu ziren, bilo bat alkatetza dekretu, horrek direz askoz begitziagoak, baina horrek erantzun ziren danak, 2 hilabeteko epean bideratu ziren. Hola, gabiz, hori da ongo egoera, osea, labur edoz, oso lanpetuta, arduratute eta lanean. Ez dakit, baten-bategaz aurrekoan esan modure, egin genduen hemen agaztuzan modure hori da bilera bat, gana guztiketa orokorrean, baina baten-bati buruz eskero informazio zehatza, baina nago pegabarik. Baimenak argita edo bera pertsona gazetorrita, emoziren datu batzuk, orokorrean, eta gehiago gure eskero, espedientea hor dau, zabali da, espediente bizia da, hau nino, luzerako izan dudana, Hirugarren gaia, elektrolindeiko ordenantzaren behin-behineko onarpena. Hemen dakizunez, hiru dauz momentu honetan, leku desberdinetan kokatuta, orain arte udalak berak egin dauen hartu dagoen ardura, baina ja momentua ailegatu da hori bideratzeko eta ordenantza baten bidez arautzeko. De regularizar la conexión a los aparatos estos y la carga, entonces se pone un precio mediante esta ordenanza que es 0,25 euros el kilovatio. Será, bueno, ya está regularizado todo, de cómo tiene que aparcar y tal, será 15 minutos a partir de que se haya acabado la carga para quitar el coche, si no se les cobra 0,1, o sea 10 céntimos por minuto a partir de ese tiempo. Aquí, pues, como sabéis, pueden cargar los eléctricos, los híbridos y tal. Esto, la carga se hará a través de una aplicación o desde la página web, se puede solicitar. Bueno, luego habrá una serie de sanciones dependiendo de cómo se utilice. La ordenanza está todo, los ejemplos habrá leves, graves y muy graves. Las leves serán 100 euros, las graves 200 y las muy graves 500. Aparte de esto, si hay algún tema de deterioro de la maquinaria y tal, por mal uso o por cualquier cosa de estas, se imputará también al usuario. Y más o menos eso es. Txostena partekatu jatzue, euskaraz eta erderaz, eta azkenengo puntuan hori. Azken zerapenetan dauz, garatzeko eta aurkitzeko gaikuntza, lehenengo puntua, bigarrenean arau hierarkia, eta hirugarrenean indarrean sartzea. Eta bertan zehazten da, indarrean sartuko dela osorik, Bizkaiko aldizkari ofizialean argidea ataratu ondoren. Eta indarraldi mugagabea izango dau. Berariaz, indargabetu edo edozein aldaketa egin ordu. Orduan jagotik aurrera, martzan egongo da, publiko egingo da,
kontrolen bideratzea. Da proposamena, orduan hau boskatu egingo dugu, ondo badiritxo zuen, aldeko boskak, ondo, dago batez onartzen da. Horrengoko puntura pasetan gara, 2025ko kontu orokorraren behin-behineko onarpena. Hemen partekatu jatzu ez alde batetik zit baten, hemen egipintzen doztaz, 63 elementu. Beraz, imaginatzen dut ez direzela donak aztertu, porque denboratzu beharko zan, esaten da kontu orokorraren zerrenda, bai? Listado, cuenta general. Eta hor, hainbat dokumentu partekatu direz, eta gero bestetik bigarren ezin de 2025ko, ekitaldiko memoria. Eta beragaz batera amaieran, ekitaldiko aurrepuntu emaitzaren eta kontabilitate emaitzaren arteko arizkidetze egoera. Estado de continuación de los resultados presupuestario y contable del ejercicio 2025. Esaten da, ordean zenbakikaz, zehazten direz memorian azaldutako kontzeptuak. Iñaki, no sé si... No, lo más relevante es que el resultado final del ejercicio era aproximadamente 7.000 euros de superávit que hemos tenido que pasar de frente. Eso es. Siempre en el punto siguiente se tratará del tema de Bonita. Ez dakite azalpenen gehiago, seguro zuen, bale? Hau izango zen, behin-behineko onarpena, ez da? Boskatu egingo dugu bai, aldeko boska, kontrakorik, Bertazan dutaren, eta izidearen apuro konsekunteak esan ginunegaz aurrekontu bosketan, horbe bai izan ginen zelan inbertsinioan kapitulan zabaltan diren pilo bat partida 1.000 eurogaz, gero esan da emanentetik hartuko gara 1.000 euro egiteko, 2025ko presupuestotan 13 partida dauz zabalduten 1.000 eurogaz, 13tik 10 ez direroan, plena. Orduan, uste dugu zabaldu beharrean hori eta gero aurrekontuak aurkeztu ostean komuniketan danean edo hori esaten nahingo da, proiektu guzti horrek agertan dire aurrekontutan eta moten egin direla, baina ez gero 13 horretatik 10 ez dire egin. Orduan, ez dakit, apurrete iruditzen jaku etara, horrengo puntu da, baina igual ez da la inbeste salatu abanikoa, gero, amairutik 10 eta aurrera zela. Hor, pasetan dena, kudeaketan, batxutan denborak, marketan dau, ez lehitzeko momentuak, hortik, hainbetu azuteko, kredito modifikazio horretan, zehazten da, eta horrez aldu ziren, zehaztasunez apurtzu bete ignorako guztiek. Kontuen itxiera. Beste batzu bere horrean proiektua, baimena, baitzarrak diputazioan, kontu batzuk direz buruan deko zuzenak aurrera erotua, eta urte aurrera doa, eta denporak marketan dutxuz, prozeduran egez ez, apusuetako zera, horrela doa, gero esalduko dutuz. Ondo. Eta zuk esan dagoa, bosgarrena, apurtzu bete horrela zorotute edo. 2/2026 kreditu aldaketaren behin-behineko onarpena. Horrez, espedientea apurtzu bete potolotzu da, hor 6 txosten edo 6 dokumentu partekatzen direz. Una providencia que es un poco una alcaldía, solicitando a partir de una propuesta de un informe de intervención que da favorable. Y bueno, la propuesta en realidad asciende a 826.000 euros, dentro de los cuales hay distintas partidas
que las más importantes, porque se resumen 30.000 de Guzmán, actividades socioculturales 24.000, Proyectasuna ampliamos en 25.000. Bueno, no sé, aquí algunos conceptos se explicaron en el bachorde, no sé si queréis que algo más en concreto se especifique o se... Vale. Relación de proyectos 24.500, es que hay que María una 42.000, es el costo total, esto no está en el presupuesto. El parking de Chiriboqueta 87.000. Bueno, por ejemplo, este es uno de las partidas anteriores, Orida. Obras, edificios, espacios públicos, comentamos el 133. Cama de parquea, también se quiere hacer algo. Este es otro concepto que se abre con 1.000 euros, porque bueno, se supone que se va desarrollando el proyecto, eta bueno, ahora adibidez esatea sarrerak egingo direla, bidetsu bet, eta jaltzarik hasiko da espazioa parkea bera hornitzen. Orduan, horren hemen sartu da gure beste diru, hori oso handia da, horatzen dugu ja 50.000 metro karratuko espazio natural bat dana, beraz, horrela hasiko gara, baina hori da adibidez, 1.000 euroko partida zabaldutakoa. San Luis Latutxola 21.000, un problema con un bypass, una cosa de estas, se comentaba en esto. Hori da beste bat, 1.000 eurokoa. Eficiencia en edificios públicos. Se han metido también en 265. Sí, aquí la primera fase de aerotermia, por recordar un poco, lehenengo fasea egingo da burutuko dagoen goudan, jaumeak oporrak hartzen dut izenean ikasturtea ekainaren 19an amaitzen da, eta hortik aurrera ja bideratuko da lehenengo fasea. Eta hau izango zen, bigarren fase hori ja osotasunez amaitu izango. Trabajos de mantenimiento del polideportivo, 16.000. Bai, hemen terraza, kiroltegiko terraza gehien bat, eta gero eskolatik eskaera zuzen bat egin da, maila batzutan bikoiztu egiten direz taldeak, hirukoiztu, hogeita esan da, eta botelak egiterakoan ikusten da ez dela nahiko kiroltegiko espazioa, gorputz hezkuntza ere egokian kudeatzeko. Beraz, eskatu jaguna izinte, zatitzeko espazio handi zatitzeko bitan, eta paralelo talde bi desberdinekaz klaseak emontoiko, hori zinte azkeneko momentuko eskaera. Kontura konstitu izin direzenean, talde kopuruek kontutan hartuta, egutegiek ondo kudeatzeko. Y luego arreglos de caminos, se aumenta el 78. Hori eskaera batzuk egon direza oso batzutan, ikusita zanotxartu egon direla, eta egon daukera hori egiteko eta horan bideratu da. Hori da, eta zenbateko osoa, bainak esan dako kopurua, 826.690 euro. Kreditu aldaketa hau osoko bilkura honen eskumena da, nanok edakigunez, eta hona datorrena da akordio proposamen zehatz bat. Irakurriko dut, bozkatu behar dugun hori. Lehenengo puntua digno, Bizkaiko lurralde historikoko toki erakundeen aurrekontuei buruzko abenduaren 2/10/2003 foru arauaren 24. artikuluan ezarritakoaren arabera, hasierako onespena emotea 2/2026 kredituak aldatzeko espedienteari, kontu hartzailetzari, diruzaintzako gerakinari eta aurrekontu egonkortasunari buruzko txostenak barneratzen dituena. Bigarrena, espediente hau jendaurrean jartzea. Hasierako onespena emoten bada Bizkaiko aldizkari ofizialean bete egiten da modu, 15 eguneko epean iragarkia argitaratuz. Epe honetan, interesadunek espediente aztertu eta reklamazioak aurkeztu ahal izango daurie. Osoko bilkuran. Hori guztia Bizkaiko lurralde historikoko tokiko erakundeen aurrekontuei buruzko abenduaren 2/10/2003 foru arauaren emendirez 15/17 eta 18. artikuluetan ezarritakoaren arabera. Eta hirugarrena eta azkena espedientea behin betiko onartutzat jotzea epe horretan erreklamaziorik aurkeztu ez bada. Ostantzean, erreklamazioak egonda, badakigu osoko bilkurak hilabeteko epea izango da berreklamazioak ebazteko. Bizkaiko lurralde historikoko, bardine, foru arauaren eta 15 puntu bat artikuluan ezarritakoaren
arabera. Eta hausidan ziatz mehatz, boskantzera iramaten dugun proposamena. Ondo bat diritzuzu, ez dakit zalantzaren bat boskatu egingo dugu, aldeko boska, kontrakorik, eta abstentzioak, bigarren modifikazioa da, urtean honetan, ez? Beste bat amikaileko benuan uzkan. Zazpireun da piku milio orduen, sortzireun da piku milioen, milioa arterri. Presupuestoa esan 5 milioa, da gehikuntza bat eguneko eta marreko alitzi gora bera. Eta esan ginen abenduko plenan, bai. Remanentea gaztetako dago, baina iruditzen jaku presupuesto bat astea eguneko eta marra, ez dakit edo kalkulak ez diren ondoin, bai, remanentea hor da gaztetako, baina orduan esan ginen eta orduan bede diskutiru ginen, bai, remanentea horretarako dagoela, eta horretu ginen saudetan dugu bestera batera inbertira dokumentu ginen. Bai, azalpenak aurretik benako dauz. Ikuspuntu diferente bien. Bai. Beste inoz esan duzu, remanentea gaztetako da, behar esan handia dauz, Bai, urtean bai, milioak erdi remanentera joan da, aurreko urtean bai uste 2008an, ez dakizen hainbeste urtetan, presupuesto osoa ez ejekutetan, eta hain berrepente hartzen duzu milioak erdi remanentetik igoteko hainbeste ez dakitik duzueneko jurrete. Guk zenbakiak horren ondozkuz, proiektuak argi dekogu, zaurretara behar direzena, behar esanak direz, eta ez dago beste erarik, entzaten dugu kudeaketa egiteko, baina ondo, bai? Vale. Bueno, sí, pues se puede comentar que con todas estas modificaciones que hubo, tanto de antes como de ahora, quedarán todavía 1.400.000. Sí, casi. Bai. Sí, porque los números, igual tienen aquí, 2.900.000, casi 3 millones. 2.973.000 había referente ahora, con la incorporación de anterior sería 724 y ahora sería el crédito adicional 826. Entonces, son proyectos que algunos badiru aerotermia dauz batzuk, potenteak beharrezkotzat jotzen direzenak, eta gero, edozein kontu egin da, badiruen, eta pentsetan dugu bai, behar izan direzela, herriek eskatutako edo identifikatutako, eta diru egon da, aurreko urtetan egon da dirua, eta ez da ejekutu presupuesto guztietaz, bai, oin esan dago, bai, partida batzuk, denbora kontuagatik edo, horren izinde, da, esan edune, betetzen da bizela bat edo bestean, aurrera da zela proiektuak. Vale, ondo. Vale, urrengoko, a ber. Eskutatutako akatzen espedientea astearen onarpena. Bai, hori zunez, horriko txekin egin eta mazortzi garren urteko horreak amagostean aplikazioa jakien inde nort PVSL eta provizari berekari. Gero, 2008ko urtarrila bederatzean akatz batzuk ikusi ziren, komuneko estudideko akatzak ikusi zituen aparetadoreak, eta iraiak arraseian bizita bat egoen. Han ikusi zegoen, Kotxepeinen teiatupean egoen apartamentuko dutxatik, urri esalte topatu zituen. Hora begitu ziren, komuneko zoruak itxadu beraktekoz eta zorua altzeute da hori bai, eta dutxan hainbaten dagoela akatzen, horrik eskututuko bizio famoso. Gero, 2018 berren azaroren 8ko sektore publiko kontratuko legearen arabera, eta esaten da horrik akatzak direzela horrik eskutuko akatzak, eta haindako enpresak bere gain hartu duzela konponbide. Proposamena da, lehenengoa, honako hauetan eskututako akatzen gandik erankizun prozedura hastea, bigarrena espedientea interesduneri entzuteko izapidearen mende jartzeko agintzea,
hirugarrena zerbitzu teknikoi bidaltzea dagokien txostena egin dezaten, eta laugarrena txosten teknikoa egin ondoren idazkaritzara bidali behar dela ebazpen txosten proposamena egiteko. Zergatik erraten da osoko bilkurara, ze hau expedientea, onartu da osoko bilkuran onartu zato. Beraz, prozedurak esaten dagoena da, era berean kudeatu behar dela, eta hori dagokigun onartzea. Orduan, bozkatzera goaz, aldeko bozkak, dago batez onartzen da. Zazpigarrena, Arratiako mehatzei ikastetxeko tranbia txiki handitze lanan mozioaren onarpena. Bai? Bale, hemen hau jasotatuko zuen, hemen esatea Otxairan sartu zala bidatzie eta egia da guk ez gedula ulertu mozio modure formatua, informatibo modure, eta horren ostean guk egin zen informazioa batu, batxar batzuk egin, adostu, konpromisoak hartu, baina esan horregatik esan ekarri, esan lako onartu egia da, hortze jarraipena zuke, seguru egin dut zure zehatza, hor da tranbia txiki guraso elkartea, eta gero hor sortu da beste guraso batzuen, ez dakite... Ez, bertatik urten dago. Guraso elkarteko, batzoko berezi bat, horretarako jarraipena egiteko. Eure behar onartu dozkoen, horre ulertu alzalea zara mozina, baina batzordean komentatu zen, eta hona ekartzen dugu bozkatzera. Bai? Zuzenean orduen aldeko bozkak, hau bat ez onartzen da. Eta gero EAJtik egindako kudeaketak, batu gara batzordetzu bedre sortu zen, informazioa jaurlaritzagaz komentatu zen, informazioa gehiago, batu ziren eurek eskatuta bai tranbia txikigaz eta batzorde berezi horregaz, eta horren ondorioz, baikarri da beste honako hori bai, esaten daguna gauza bera da, kompromisoa, jarraipen zehatza egiteko, egia da, informazio horien ostean, ailegatu dakune, eta honen ja, bideo jakinaren gainean gauzela dana, bai institutoko arduradunek eta tranbia txikikoek, atzerapen handi izan behar da, egon dala, hori, egon behar da, zuen da, antza arazo batzuk zimentazio arazo batzuk ondorioz izin dala, hori argitu da, ja berba egin da, eta konpromisoa departamentutik dau, ongo udan, 2027ko udan, amaitutzat emotea obrak, eta horren datorren ikasturteari egin. Ojalá ez hori da, bai. Baina, bideratute gotera. Obrak potentia direz, eta bukartzen dugun kompromisoa, hemen, bai da, jarraipizatza egitea, batzordea, esan jakin, eta behar izan dagoen guztietan, batu, elkartu eta jarraipizatza, eta aliketarinen emondako datuak, bete araztea, ezta? Ia hori lortzen da, hori dagoen boskatuko dugune. Aldeko boskak, kontrakorik, abstentzioak, Apurro eta esan dutearen fondoan azoz gauz, batez bere lehenko eta hirugarren puntuekaz, atxerapen handi urte trafikuko atxerapen. Izitez gehiago atxerapen handi horrek, eta bai, egoera ez da bat berreza, eta zelkartasune egon dute hori, eta azkenengoan bebai, lemako udalak eskatzen du, neurriak hartutea, arretetan ondo amaituteko, eta ikaskunde berri, alik eta kateri txikiena egiteko horren. Baina, nik bigarren puntu horretan, botaten dutena faltan da, esaten lemako udala, agateko bainuntzko udalek eta eusko jarraitzatekin koordinatuko da, agateko ikastetxe handitzen lan, jarraipen zorrotza egiteko. Lortu bat data bat, amaierarako. Eta obrak joatea oindoa zen momentuen, da guraso elkarteak
eta guraso elkarteko batzorde horrek, eta institutoko zuzendaritzeko batez zuzendariekin horien lan eta presio analitiko. Nik botatzen dut faltan, idatzi honetan, mentzio bat, bai institutoko klaustrari zuzendaritzari edo lan alakoa, ez nina holako, Holandarako eta guraso elkarteak indeuen lan guztie. Horregatik, bai onartu, fondoan eskatan dena basadoz gauz, baina uste dugu oin sortutea Arratiko udalen eta Eusko Jaurlaritzaren arteko jarraipen espazio bat, jarraipen hori oinarte eroan deurien guraso elkarteak institutoko zuzendaritza eta Eusko Jaurlaritzako Hezkuntzako Departamentuko mahai hori aipatu barik, motxa noa esaten, baina iztu dela oinarte honetan urte bitan lan indegun talde horretaz. Guk esaten dutzute, talde modure deitua izan garen. Ni derra guraso elkartekoak ez, baina hemen botaten no faltan epamendi oinarteko lanen duginatzen. Hemen ez dago idatxite, baina esan da, eure esan jaki,